zein probabilidade daukagu loteria jokatzeko. Probabilidadean, Laplace legeak dio, aukera posibleak zati aukera guztiak. 1.000 boleto intimatzen direnez, bat zati 1.000. Hau da, 0,0000 bateko probabilidadea edo 0,00 bateko probabilidadea. Oso txikia. Oso txikia. Boleto bakarra eusita, kantitate oso zaila da tokatzea loteria. Imaginatu ezagun, gehiago erosten ditugula, urtean 1.000 euro gastatzen ditugula, loteria erosi, eta zenbat urte pasaraz dira loteria jokatzeko. Urtean, 1.000 euro erosiko bagenitu, edutiko bagenituzke, 50 bilete urteko. Eta dauden ez 1.000, esan dudan bezala, 2.000 urtetan loteria tokatuko ditzailuke. 2.000 urte beharko genituzke urtero 1.000 euro jokatzen, loteria tokatu da bizateko. Zaila ez da. Oso zaila. Ez du, iaia ez du merezi. Alex, loteria erosi da dizu. Participazioen badauka, baina erosinik ez dut erosi. Eskerrik asko.